egunon denoi, eta ongi etorri gure herrira. Ongi etorri Joseren herrira. Dakizuen bezala, herri bakoitzak ditu bere berezitasunak. Eta geure honek ere baditu. Dakizuen bezala, Zegaman dago Gipuzkoako tontorrik altuena. Eta Zegaman jaiotzen da Gipuzkoako ibairik luzeena eta ziurrenik emaritsuena ere bai. Eta emariaz ari garelarik, neure atzeko baserri zahar horrek ere izan du emaririk. Hor jaio baizen Jose Azurmendi, Arretxe baserrian. 11 senidetako bat izan zen Jose. Baina emariarena ez dut horregatik esan. Ama Rufina eta aita Maria nok osatu zuten familia handi hura. Ama Rufinaren zileko emariak erantsi zion euskalduntasuna Joseri eta gainontzeko senideei. Ama Rufinaren bularretik bazkatu zuen emariaz ari naiz. Gerora, mingainetik urrundu bazitzaion ere, ziletik jaso zuenaren indarrak berreskuratu arazi zion, bularrean ikasi zuen ama hizkuntza. Euskera. Zorioneko euskera. Eta Joseren praile ibilbidea gogoraraziz, eta apaizek meza jendetsuetan egin izan dutenaren aritik, diskursoa pixkat luza bengoet. Euskara inoizko aldarterik arriskutsunean dago. Oharkabean ebatxe egingo didute. Eta Joseren sendiak Artzantza mundukin dauken gertutasune baliauta, adibidezela jarri nahi nuke bi arkume dituen ardi batean irudikak genezake Euskal Herria. Lurraldetasuna eta hizkuntza. Eta bati begira gauden bitartean, eramango digu bestea azeriak. Badarama edo eraman du. Batak besterik gabe, inongo zentzurik ez duela ohartu gabe. Joseri ere hala iruditzen zitzaiolakoan nago. Eta besterik gabe, hau esanik, ongi etorri geurera eta goza dezagula ondo merezitako omenaldi xume hau. Bortxe, Iker Zubelia, alkateak, bertarretoi egindako ongi etorria esango du, Udaletxe plaza ondoan gaudela eta ondoan justu Joseren jaiotetxea dagoela. Joan Mari Larrarte hartuko ditza orain jakineko ordezkaria. Jose Azurmendiren omenaldi honetara hurbildu zaten guztioi, eta alkatearen hitzen ondoren, honekin hasteko, agurra dantzatuko dute Tobera dantza taldeak, Zegamako txistulari taldearekin eta Orkatz abesbatzarekin lagunduta. Beraz, lehenengo lerroan daude Joseen senideak, senidetako batzuk behintzat, eta berei aurrean egingo dute dantzau. Entzun duzen bezala, horrezko agurraren tartea, eta parean ikusi alditugu esan da bezala lehen lerroan Jose Azurmendiren senideak, haren arreba, eta baita jobak ere. Horrezko agurra orain beraz, Zegamako plaza honetan, Jose Azurmendiren omenez, esango dugu, eguzki betean, eguzkitan jende asko, inguruko herritako alkateak ere ikusi alditugu, ikastegietakoa, ataongoa, eta baita adibidez Euskalgintzaren Kontseiluko ordezkaria ere, Idurres Isabel ere bertan dago, kulturaren eta pentsamenduaren inguruko pertsona ugari ere bai, ekitaldi honetan elkartu direnak, horrezko agurraren unea orain, abes batz eta guzti, eskainiko duten eskaintzen ari direna ordu honetan, agurra abestua izaten ari da beraz, ekitaldi honetan eskaintzen ari direna. Ezin dugu ondo zuei soinu hau helarazi, atzetik suposatzen duten zutuko aukera izango duzuela. Esan dizuegu, ekitaldi honen aurretik, halako ekitaldi akademiko moduko bat edo izan dela, bertan lehena hitzartzen Iñaki Zabaleta izan dela, EHUko Jose Azurmendi katedrako zuzendaria, eta, bere hitzartzea hasi du esan ez katedra hori zer den, pentsamendu garaikidearen Jose Azurmendi katedra, hori dela
bere izen osoa eta berak gehitu nahi izan da horretik euskal pentsamendu garaikidearena eta bere hitzartzen nagusiki euskal horrekin zer esan nahi den pentsamendu propioa zein den garatu beharrekoa edo eurek landu nahi duten pentsamendu propio hori zein den azaltzen egin du lan, nola badiren gure propioak diren eztabaidagaiak, auziak, arazoak, Jose Azurmendik esango zuen bezala eta finean, pentsamendu horren galdera nagusia dela zer egin behar duen, herri honek modu duin batean iraun dezan. Ondoren Alaitze Aizpuru izan da hitz hartu duena, filosofia lizentziatuna, Jose Azurmendiren eta Txillardiren ekarpena, eta gero osteko euskal abertzaletasuna ikertu ditu berariaz, eta hoien inguruan, esango bere hitz hartzea oso hunkigarria izan dela, Aizkorriren magalean gaude, eta Jose Azurmendik ere Aizkorri maiz izan zuen referentzi lurrartzeko espazio gisa edo eta garri egin dio referentzia jarrituko dugu gero kontatzen, orain Juan Mari Larratek hartuko duelako hitza, jakineko ordezkariak. Bertsoak, hitzartzeak denetik izango dugu ekitaldi honetan, eta leheneko hitzartze bezala, familiaren izenean Ibai Iztueta eta Belen Azurmendigoko ia. Jose Azurmendiren senideen hitza, Belen Azurmendi eta Ibai Iztueta izango dira hitza hartuko dutenak senideen izenean ekitaldi honetara gerturatu diren guztien aurrean hartuko dute hitza, udaletxe ondoan jarri duten oholtza honetatik. Ikerrek ondo esan duen bezala, egun onde izuela da noi, lehenengo gauza. Ikerrek ondo esan duen bezala, hemen atzeko etxe hontan, Arretxen, Rufina Otaegik eta bere gizonak, Mariano Azurmendik, sendi bat sortu zuten, eta sendi hortako semea zan Jose Azurmendi. Zegamako bazter hortan, Arretxe eta Maskarraren buelta hortan egin zuten bizitza. Eta gero, izan ohi danez, sakabanatuz joan ziren guziak. Hemen, bere ondorengo batzuk ere bagaude, eta pentsatzen dut, etxearen edo Arretxeko izenean, eskerrak ematea tokatzen dela. Bihotzez, eskenitako arreta honegatik. Bai, eskerrik asko. Senideen eskerren mezua hor, entzun duzuen moduan, Ibai Iztueta eta Belen Azurmendik hartu dute hitza. Esango, Jo Mari Larrarte jakineko ordezkaria ere, pixak ekitaldiak ideatzen ari dela orain ordea jakinen izenean hitzak egingo ditu. Jose Azurmendi katedrak eta Jakin Fundazioaren artean antolatu dugu gaurko ekitaldi hau, eta ondorengo minutuetan, alkateak ongi etorri egin digu, katedraren Jakinen izenean eta Joseren lagunen izenean hartuko dugu hitza, bai? Ni neu hasiko naiz, Jo Mari Larrarte naiz, Jakin Fundazioaren izenean hariko nezue eta ni neu egingo lehenengo hitzartzea. Josek esana da, hau Lorea Agirrek egindako elkarrizketa batean jasota dago, nik jakinera etorri nintzen. Nik garbi esan nuen, nik komentura ez noa, baina jakinera bai. Eta nire etxea jakin izan da. Hitz hauek egin zituen, esplikatzen ari zala nola, behin Franco hildakoan Alemaniatik buelta nola egin zuen eta nola sentitu zen, eta beak esatezun jakinera bere etxea etorri zala. Nola ez zen haren etxea izango jakin. 1959tik aurrera, ari lotuta izan bazen bizitza osoan. Hasiera hartan, Kepa Enbaitarekin batera. Gerora, ardurak hartuta, Joseba Intxausterekin ua aldamenean zuela. Eta urte luzez, Jakin talde historiko gisa ezagutu izan dugun taldean. Paulo Agirrebaltzategi, gero entzungo duzuena, Joseba Intxausti zena eta Juan Mari Torraldai zena lagun izan zituela. Jakin etxea izan bazuen, unibertsitatea ere etxe izan zuela esan dezakegu. Bere egitekoaren parte handi bat, han egin izan baitzuen. Eta postekoa da, gaur egun, EHUn, Euskal Herriko Unibertsitatean, Jose Azurmendi katedra izatea. Joseren lana zabaldu eta Euskal Pentsamenduaren lekua egiteko helburuz sortutako erakundea. Jakinentzat, pozgarria da, gaurko ekitaldiak katedrarekin batera antolatzea, haren jaioterrian. Jaiotzako etxean alegia, hemen, Zegaman. Azurmendiri dagokionez, bi erakundeok dugu interes bera. Hark egindako lana ez dadila ahazturan galdu. Haren irakaspenak izan dezala jarraipena urrengo belaunaldietan.
Ez ura itxu-itxuan jarraitzeko, baizik eta ark utzitako pentsamentua ikasbide izan dezagun geurea garatu ahal izateko. Horri, Josek berak ur-jauzi sistema esaten zion. Eta bere hitzak ekarriz esplikatuko dizuet zer esan nahi zuen horrekin. Honela dio, norbaitek irakurriko nau eta haren burua martxan jarriko da. Ez dut esan nahi nik irakatsi dio dela, ez. Norbaitekin hizketan ari garenean, edo norbaiten kontra idazten ari garenean, edo erreferentzia personal bat daukagunean, kasik beti gure ideiak etortzen dira. Alegia, nire ideiak ez dira nereak. Ez dira propietate bat, baina nire ideiak norbaitek irakurtzen ditu, eta haren ideiak martxan jartzen dira. Horrela zioen Josek. Hitz horietan ikus daiteke persona argia zela, protagonismo handirik behar eta izan ez zuena. Eta taldekoa, elkarlanean eta elkarrizketan sinisten zuena. Jose, herri batean sinistu izan duen belaunaldi bateko kide izan zen. Eta belaunaldi horrek beti egin izan du lan herri, kultura eta hizkuntza bat helburu hartuta. Euskal Herria helburu hartuta. Munduari begira, munduarekin elkarrizketan, baina abia puntu euskara eta euskal kultura hartuta eta helburu ere bai. Kultur basamortuan hastea egokitu zitzaien eta behartzena sortzeari ekin zioten. Lurra ereinez, ureztatuz eta landuz. Ez bakarrik ideia bidez, baita praktikan ere. Belaunaldi horri zor dizkiogu hain zuzen ere, euskarak eta euskal kulturak gaur egun dituen egitura nagusienetako asko eta asko. Joseren beraren ibilbidean nabarmena da hori. Aipatu ditugun jakin eta unibertsitatearekin batera, beste hainbat proiekturen sorreran edo garabidean ikus dezakegu bere marka. Uzein, Ueun, Egunkarian, Elkarren eta jarrain dezake beste batzuk aipatuz. Pentsaleari eta ekintzaile, beraz, eta umil. Diskrezio osoz egin zuen lan. Ia zazpireun idazlan ageri dira haren lan guztiak biltzen dituen gunean. 51 liburu, 118 liburu zati edo atal, eta 100 artikulu. Gutxiagorekin, norbaitek jasoko du burua ba naiz nor, esanez. Josek ez? Josek bat gehiagotzat zuen bere burua, eta eskuzabal eman digudena. Berarekin elkarrizketan ikasi eta egin dezagun guk gure bidea. Egin dezagun gure ekarpena. Eta eskatu digu bera ez gurtzeko. Esan digu, haren pentsamendua izan da guk geurea landu behar dugula. Hain zuzen ere, horixe litzateke Joseri egin diezaiok egun omenaldirik handiena. Ura itxuan jarraitu beharrean, harekin elkarrizketan segitzea eraikitzen. Jakin aldizkariak urteetan eman duen goiburua da herria, kultura, hizkuntza. Egun ere bastartzeko ez duguna. Eta horri jarraituz segitu behar dugu lanean. Gure aurrekoek egindakoa kontuan hartuta. Egungo beharretara egokituta, euskara eta euskal kultura erdigunean jarri eta Euskal Herria helburu dugula. Jendea gogoratu eta omentzeko modurik onena da haiek hasitako bideari segide ematea. Asmatuko aldugu bide horretan. Eskerrik asko. Hortxe, Jomari Larrarteren hitzak nabarmendu duen ideia bat, aurreko ekitalian ere asko nabarmendu dena, Azurmendik ez lukela nahi berak gurtzerik bere pentsamendua irekian uzten den kontu bat delako, eta aipatu dute ere, anekdota gisa edo, behin batek hitzartze batean edo aurre egin zela zen, ez nago ados, eta Azurmendik erantzun ziola, ala espero nuen, nire buruarekin ados egoteko neroni nahikoa naiz, Sharon Mentzian, eta asko baloratzen zuela, ez zela ados egotea eskatzen zuela kontrara ados, ez egotea espero zuela, hori asko nabarmendu dute izelariek aurreko saio akademiko honetan. Orain ekitalian ere bigarren partera goaz, Kaitxa Partegi hartuko du hitza, Jose Azurmendi katedraren izenean. Egunon danoi, egunon Zelgamako alkatia, egunon diputatuak, alderdietako ordezkariak, egunon jakineko lagunak, Paulo, Aritz, Larrarte, Lorea, egunon katedrakidiak, egunon danoi. Batzuk bagea,
leno argi ikusian bezala, Jose Azurmendiren ikasle izandakoak, bere irakurle izaten jarraitzen deunak, eta bere jarraitzaile ere bai, jarraitzaile, miresle, zeratik ez esan. Jose ikaragarri maite degunak ezagutu genulako, eta bere lanak ezagutza ditugulako. Pako Zudupek, baita ere bere lagunak esateu, Josek eman zigula euskaldun izateko arrotasuna. Arrokeria ez, arrotasuna. Eta nola hemen danogean oso apalak matizatukoet arrotasuna, zuaitzaren arrotasun bezala. Nortasuna bai, baina egoa puztu beharrik ez daukana, zuaitzak bezala ez dauka egorik, bakarrik lur zati bat beria. Zuaitzarena metafora bezala Gandiagai hartu jot, yo soy un árbol, esaldi famosua, epaile fascista bati esan ziona, batzuk jakingo ezue historia, Jose Azurmendik biedo 3 liburutan aipatzen du, baina Gandiaga eraman zuten deklaratzera, 3 gizon bakarka liburuan, salaketa zan politika egitezula. Eta orduan, beak epaileak esan zionian politika egitezula, beak epailei galdetu zion, de qué politika es el árbol? Imaginatu epaile fascista horrek, jarri zure arpegia bestiak galdetu zionean, de qué politika es el árbol? Jose Azurmendik jasota daka anekdota eta horrelaxe literalki zitatukoet erderaz, Gandiaga, epailean aurrian irudikatu dezazuen. Miren, yo soy un árbol, esan zion. Yo vivo en esta tierra, yo hundo mis raíces en esta tierra me da lo suyo, lo que tiene ahí, lo que lleva disuelto, madurado en el subsuelo, de eso vivo. Esa es la sustancia que me invade. Mis ramas se elevan arriba, mi esperanza y mi futuro y mi ilusión florecen hacia arriba. El cielo que está al par mío es mío, y vivo de ese cielo que me da esperanza, de ese aire que da oxígeno a mis pulmones. Yo soy el árbol, no se olvide usted que yo soy eso, el árbol. Y entonces lo que digo es lo que pasa con mi arboreidad, lo que pasa a este árbol. Mire, a este árbol se le va negando la tierra, se le va negando el aire, se le va negando el cielo, se le va matando. Y entonces este árbol cruje. Eso es todo. Hola, esan zion, eta guk pentsatzen dugu euskal pentsamentua ere hori dala, zuaitz mindu horrek pentsatzen duna. Askotan unibertsitatean eta filosofia modernoak eta horrelako gauzak irakaste ditugu, ideia unibersalak eta hola, edozein lurreago balio utenak, baina pentsamentuak eta ideiak lur bat eskatze dute, lurretik ateatzeia, leno oso ondo azaldu diguten bezala aurreko izlariek, nortasuna bezala, pentsamentuak eta nortasunak lur hortatik tiraka egiten gora, zerurantz, eta hortik zabaltzen da eta hortik irekitzen da. Ezta? Hortik egiten du proiektu bat, asmo unibertsala izan dezakeena, bertan bizi nahi dugun guztiontzat balio izateko edo leku egiteko guztiontzat. Alba Garmendiak, baita ere hemen dagoen lagunak, bere azken liburuan esateu, Josek biak josi zitula, ezta? Batetik euskal pentsamentuaren oinarriak, lurra, eta bestetik asmo unibertsala, adarrak, hausnarketa etiko eta politikoak, utopikoak, distopikoak. Eta gu, bere Jose Azurmendiren ondorengoek, Jose Azurmendi katedra helburu horrekin sortu genuen. Jose Azurmendik euskal pentsamentuari egin dion ekarpen erraldoi hori, ez galtzeko, ez dadila ahaztu, ez dezala izeak eraman, eta martxan jartzeko, balba da. Bai? Zentzu hortan, katedra sortzen lagundu zuten guztiei eskerrak eman aizkiet, bide lagun izan genitun jakineko lagunak, Aritz, Lorea, aipatu ditut, baita ere katedrako eta unibertsiako kideak, Nekane Balluerka lehen ikusi dut, Iñaki Zabaleta ez dakit hemendik ibiliko da, ez dut ikusten, bera izan da bizioa eta markatu duna eta pinoi fijoan jarraitzen duna, ardatzetik mugitu gabe, Antonio Casado, horko lankideak, baina baita ere foru aldundiak jarri zulako katedraren funtsen 100%, behantzako igual diru gutxi izan, 45.000 euro urtean, baina guretzako arnasa da, bizitza da, hortik ateratzen ditugu egin dezakegun gauza guztiak. Orduan baita ere eskerrak lehen ikusi ditut Markel Olano, Xavier Barandiaran, baina baita ere Seba Zurutuza edo Olatze Raskin bezalako oso pertsona garrantzituak izan zialako katedraren sorreran. Jose Azurmendi da euskal pentsamentuaren figura zentrala,
ez dut uste hori inork ukatzen dunik, Joseba Sarrendiak esaten du Azurmendi izan dela euskal pentsalarien ulertzailea. Ulertzailea, zeitz polita, ez da? Guztiok aitortzen dugu Jose Azurmendi dela euskal pentsamentuaren kanon egilea, beraz, kanona badaukagu gutxi asko edo eraiki genezake, bere lanetik tiraka, zer falta zaigu? Falta zaigu transmisioa. Eskoletan irakastea, no? Kongresuak egitea, eztabaidak egitea, podcastak, ez dakit. Gaur egun ez dago euskal pentsamentua irakasten duen eskolarik Euskal Herrian. Eta unibertsitatean ere ateak ixten dizkiogu. Salbuespen bakarra da ni dakidala, eta salbuespen polita da, bitxikeri badalako, selektibidadeko azterketa. Selektibidadeko azterketan, Jose Azurmendi edo Mariluz Esteban zar daitezke autore bezala, beraz irakasten dira, Aristoteles eta Hegelen pare. Eta hori zor diegu Agorako lagunei. Agorako lagunek lan ikaragarrien dutelako zentzu hortan. Gandiaga epaitu zuten epaile fascista hoien oinordekoek, oain ere haidia euskeran kontra epaitegitatik egiten, eta nik jarriko nieke selektibidadeko azterketa beraiei, epailei jarriko nieke. Gutxienez horrela itzaki bat eduki dezaten Jose Azurmendi irakurtzeko ze sartzen da azterketan. 0 beraiek dakate. Epaile hori daukate 0 patatero Euskal Herri honen ezagutzen. Ez du ezagutzen. Baina arazoa nola ulertuko duten Jose Azurmendi euskeraz ez bakite. Ezin dute irakurri. Euskal pentsamendura ezin di hurbildu. Gandiagak esan zion, arbolana esan da gero, Gandiagak esan zion epaile fascista horri, lo trágico de este pueblo es que no nos entendemos, porque hablamos lenguas distintas. Nosotros entendemos la suya, son ustedes los que no entienden la nuestra. Se abre ahí una división, no por nuestra parte, esa adhesión, señoría, que conste. La división parte de vosotros, de ustedes, hacia nosotros. Eta hoi ez da aldatu. Uste dut euskaldun guztiok eta abertzale guztiok ados egongo gehala Euskal Herrian epaile izateko euskera jakin beharko litzatekeela. Ez dela enredo hortatik ez gehiago izateako. Bukatuko eta anekdota personal batekin, hau ez dugu inoiz kontatu, ikasle nintzanean, klasekide guztiak eta Jose Azurmendi junginean Ekaingo Kobazulota. Eta justu ordua, oindala 30 urte itxi zuten Ekaingo Kobazulua replika egiteko, eta Josek esan zigun, nahi zula, Kobazulua zautu. Eta orduan, arantza ikuakin harremanetan jarri ginen, eta sartu ginen Kobazuloa. Eta memoria hori, niretzako buruan dakat, sagrado, sakratua. Ez dakit zer dan sakratua, baina memoria hori bada. Kobazulo barruan, Josekin, oain dela 12.000 urte marrastutako zaldi gorri horiei beira. Eta goratzen dut Josek ez zuela hile ezer esan. Eta galdetu dut ikaskidei, aste honetan, ea Josek zerbait esan zuen gogoratzea eta isilik. Eta beha da enziklopedia bat, denai buruz daki. Baina egun hartan gu bezala ikasle bihurtu zen, eta azalpenak entzun zituen. Eta ulertarazi zigun batetik bat ikasle dela bizitza osoan zehar, berdin dula zen badakizun, eta bi toki hori sakratua dela. Arantzazu bezala, gure sakratutasuna arrizkoa da. Eskerrik asko berrize. Bartxe Keitxo Partegi, katedrako, Jose Azurmendi katedrako ordezkariaren hitzak, berak aipatu duen ideia bat, Iratxe Retolatzak ere bere hitzartzealen aipatu dizugu, Alaitz Aizpuruk esandakoak, Retolatzaren kasuan bere hitzartzea nagusiki esan du zorretan gaudela Jose Azurmendirekin, eta zor horren parte gisa, kokatu du adibidez berak euskal filologia ikasi zuenean, harremanetan jarri zutela beste literatura batzuekin, nagusiki espainolarekin, baina Jose Azurmendiren inguruan adiz ez zuela ezer ikasi. Eta nola, bestea beste, eremu ezberdinetan Jose Azurmendirekiko dagoen zorrori, eremu askotan zer eman handia duelako, kitatzen saiatu da bere hitzartzean, eta kitatzeko bideak ere eskaini ditu. Orain pertso musikatuen tartea, Oiana Iguaran hariko da kantuan, eta beraz hori zuzenen entzuteko aukera izango dugu, ekitaldiaren azken txanpan sartuta, Jose Azurmendi gogoratzeko ekitaldi berezi hau Zegaman, naiz erradia zuzenean, jarraitzen ari zaretena.
hausnarra bizimodua, isil barruko korua, zeruari lur eman zenion, ta herri honi zorua, ta herri honi zorua. Begi zorroz gorputz zalu, suak erreko ezpalu, erresuminak eleukaken hor, pentsatu eta azaldu, pentsatu eta azaldu. Kondairen kontra eta libre, izateko irizpide, bati segika egin diguzu, beste herri bat posible, beste herri bat posible. Ideien xake ematea, obedientzien katea, zure autua egien aurka, galdera bat ematea, galdera bat ematea. Xake taula beltza zuri, grisak bilatzeko zubi, dualismoak deseraikita, koloretsua dirudi, koloretsua dirudi. Bere hitzaren oreka, zuk eman zenion eta, maixentimoka pentsatzen duen, lurroni bere moneta, lurroni bere moneta. Libre ezin da oberik, eraiki nahian gorderik, eskertzen dizut ez edukia, etxitzeko adorerik, etxitzeko adorerik. Erlojuak denbora nahi, eriotza neurtzeko gai, gaur erlojua gelditu data, egunak aurrera darrai, egunak aurrera darrai. Esan zenuen iraun naiz, bide luzean hilko naiz, agurtzeko da berandu baina, oroitzeko beti garaiz, oroitzeko beti garaiz. Gatazka utopitabu, oien oinorde garagu, zure lorratzei esker aurretik, bide luzea daukagu, bide luzea daukagu. Herri gainak goroldio, Lambroaren ondorio, pagolotien umotzeari, presan orke emango dio, presan orke emango dio. Baso isilaka dio, hilbeteak ala dio,
ezagunak, Oiana Iguaranek abestutako bertso musikatu hoiek, eta, bueno, ekitaliaren amaierara iristen ari gara. Orain, Jose gertutik ezagutu zen pertsona baten hitzak entzungo ditugu, Paulo Agirre Baltzategi da bera, Joseren agurra, laguna izandakoa, eta berarekin hasiko gara ekitalia honen amaierara iristen, entzungo dugu, Agirre Baltzategiren hitzartzea. Hor aurreko lehen egin dugun ekitaldian, neuk esandako hitzen batek nonbait segamarren bat edo beste asaldatu egin du. Bueno, horiek lasaitzeko ere balio duela uste dut, orain idatzita dakardan hemen testutxuak. Gero azalduko dizugu. Ni segamakoa nauk, esan oizuen Josek. Eta somatzen zenuen jaiotako herria baino gehiago adierazen nahi zuela. Segama sakona. Ni arantzazukoa nauk, esan oizuen bestetan Josek. Eta bazenekien, 7 urtez bizi izandako mendia baino askoz gehiago adierazen nahi zuela. Arantzazuko misterioa. Nik beti esaten dut oso segamakoa naizela. Idatzi zuen behin oso segamakoa. Ni arantzazu nauk. Idatzi zuen beste behin. Arantzazu nauk. Segama, arantzazu, segama. 5 urte zituela, Jose eskolara joaten hasi zen, eta lehenengo gauza ikasi beharrekoa, abedea alfabetoa, atik zetarainokoa, letrak nola esan, ikasi behar zuen segamako eskolan. Eta etorri zitzaion maisua galdezka, nola dukiri izena? Jose Azurmendi. Erantzun zion. Ea ba, Jose, lehen letra. Nola esaten duk? A. Erantzun zuen zalantzari gabe. Oso ondo, Jose. A. Euria bizinaren lehen letra bezala. Azurmendi. Baina baita, arantzazu. Arantzazuren lehen letra. Baldakik, Jose, gure aizkorri mendian handi horren ostean beste aldean, zagok arantzazu. Azurmendi arantzazu. Eta ondorengo letra denak esaten ikasi alduk galdetu zion maisuak. Bueno, nere ustez bai. Guazen orduan azken letrara. Nola irakurtzen duk azken letra, Jose? Zeta. Ederki. Zeta. Euria bizinaren 2. letra. Azurmendi. Eta gure herriaren lehen letra ere horrela seduk, segama. Iria bizinaren lehen 2 letrek diate alfabeto osoa, lotzen diate alfabeto osoa. Eta lotzen diate arantzazu eta segama. Tartean, gure aizkorri handi eta ederrau. Eta geroago idatzi zuen Josek, jende askok itsasoa maite du, baina nire harimako paisaia mendia da. Aizkorri noski, segamar guztientzat bezala. Gusten du Jose, jarraitu zuen maisuak, zubiaren modukoa duk alfabetoa, letrez egindako zubia eta A eta Z iria bizinaren 2 letrak, hoietxek dituk zubi horren 2 buruak. Zubi buruak.
Eta halaxe, Azurmendiren antzera, zubiere modukoa duk, zubimendi, zubiere modukoa duk gure izkorri handia. Eta zubiaren bi buruak, Arantzazu eta Segama, Segama eta Arantzazu. Konturatzen? Horrela ikasi zuen alfabetoa Josek. Atik zeterainokoa. Eta alfabetoarekin batera ikasi zuen Segama eta Arantzazu, Arantzazu eta Segama bat eginda zeudela. Tartean aizkorri erraldoia. Bien arteko zubi. Eta Segama naiz Arantzazu bereak zituela. Eta Segama bezala Arantzazu maitatzen ikasi zuen. Oso zituen maite biak. Eta 10 urterekin Arantzazura joan zen, eta Segamako eskolan, Segamako unibertsitatean. Alfabetoa, euskara eta mitologia. Eta bestelako gauzak ikasia zituen bezala, Arantzazuko unibertsitatean, latina, literatura, filosofia, teologia eta horrelakoak ikasi zituen. Alde egin zuen Segamatik, alde egin zuen Arantzazutik, baina Segama eta Arantzazu beti bere bizitzako zubieren alde banatako buru euskarriak zituela. Eta idatzi ahal izan zuen Segama honek, nik bere baino, berak nauka ni. Eta hil baino lehen, egun batzu lehenago, galdetu ziotenean Jose, Arantzazu zer da zuretzat? Hauxe erantzun zuen barrutik. Arantzazu dena da. Horregatik, Joseren errautsak erdibanak geratu dira Arantzazun eta Segaman eta Arantzazun, aizkorri handia tarteko. Segama, natura eta kultura, Jose. Arantzazu, kultura eta natura, Jose. Segamar Arantzazuarra, Jose. Hortxe, Pablo egindako hitzartzea, aizkorriren inguruan alaitz izburu aritu da bere hitzartzean, zenbait zekutxunt zuen Jose Azurmendik aipatuz eta horregin duen, gero xagoia kontatu aldiz egun, lehen alkate lanetan aritu da Iker Zubeldia, orain bertsolari lanetan entzungo dugu ekitaldia iste aldera. Zu jaio zinen baserri zarrak, negarrez dauzkan harriak, beste ikur bat falta du orain, arretxeko armarriak. Ispiratzeko aina emari isurtzen du sorte herriak, filosofia usaina dauka ugatzeko iturria. Txilio hotxez jolastu oida, gazte garaian enara, adinarekin bakartuko da, esan zenigun erara. Kasu batzutan izadia da, izakiaren isla da, izan nahiean gabiltza baino hain desberdinak ez gara. Lorategirik ederrenetan, irtetzen dira asunak,
alde egiten utzi lezake ama baten maitasunak. Naiz eta zerbait ikusi zuen, joaten utzi zizunak, Alemanira jarraitu zizun zure zegamartasuna. Euskaldunago egin zintuen, lurrarekiko joskerak, zure eskuan zegoen luma zorroztu zuen desterak. Zure aitaren etxeak baino, zure amaren euskerak, beleon luma garrotzen ditu zure mundu ikuskerak. Zuen aitaren etxeak baino, zuen amaren euskerak, beleon luma garrotzen ditu zure mundu ikuskerak.